Ez, nire impresioa izan da, nahiko mintegi politia antolatzen ari direla, hasieran, teknologia berrien bidez ikusi dugu posible dela baita ere beste iritzi batzuk partekatzea, eta gero mintegiaren bigarren zatia oso interesantea iruditu zait. Ez da izan hainbeste mahai inguru bat, hausnarketa batzuk plazaratu dira, baina oso hausnarketa sakonak, eta egia esan da galdera horiei erantzuna abiatu beharko genieke. Eta nik nire aletikan egin detena da presentazio txiki bat, Larrun aldizkarian Euskal Etxez egin genuen reportajearena, eta horren inguruan ere sortu zaizkidan galderak Euskal Prentsak ze paper jokatzen duen diasporari da. Ondoriorik ez dugu atera, azken finean ikerketa asko egin gabe daudelako, ezta? Baina bai izan da ondorioa edo galdera nagusi bat izan da ez ote garen prentsatik orokorrean esan nahi dut, diaspora pixka bat desitxuratzen, ezta? Pentsatzen dugu, dauzkagu topiko asko buruan, eta gian ez dira horrela. Diaspora, lehen maila inguruan esan duten bezala, diaspora asko daude. Ez da diaspora homogeneo bat, eta hori kontuan eduki beharko genuke. Eta agian bai tratatzen dela Euskal Prentsan diaspora modu homogeneoan.